Subes like Malibu, nere onduan behar zatxut zure rifarra ezin burutik endu. Bada, testigua guk hartuko dugu, eta testigua gaur tertuliari gabeko izango da, bueno, tertuliari gabekoa. Ohiko tertuliari gabekoa, ze eguerdiz gaur, hemen etorri zaizkigu, entzuten ari garen Malibu kantuaren sortzaileak, Zilibito Rekordsekoak 7 dira izatez. Gaur Xavier Bergaritzen, Manes Michelen eta Nero Orbegozo ez daude gurekin. Baina bai, Ekain Teletxea, Jurri Arbelaitz, Einaut Arbelaitz eta Ander Goenaga edo Txuso. Egunon, zer modu zaudete? Kaixo. Apa. Ongi. Ongi. Ikastola gabe. Hori esan behar, no? Hombre, gozando. Baina azterketa garaian izango zarete, ez da? Ez, justo bukatu berriak. Errekuperak Batuain nahi daiten errekuperazioa. Horregatik ez da etorri, ez da? Ez, hemen do. Errekuperazio egiten ari da. Bai, Ondo. Bueno, esango dugu ez, Malibu entzuten ari garena, atera zenuten astapenak lan horretan sartuta zegoela, baina goazenen astapenetara. Hau da, zue 2022an jartzen zareten martxan, 16 urte zen dituzten orduan, batek akaso gutxiago ere bai, eta nola sortzen den proiektu ere, edo nondik abiatzen zareten hau guztia martxan jartzen jakineko nuke. Puto. Nola, hasieran. Bai. Hasi ginen, pues oi hartzunen beti egonda igual musika egiteko itura, hola talde bastante atea zien, eta hoi, hasieran nahi genuen podcast bat, esan izan dugu, bino, hoi, eta hortik ateatzen izan, Zilibito podcast jarri nahi genion. Gero ja, kusi genuen musika egitea eta hola, igual, accesible goro, gehiago gustatzen zigula igual, eta orduan kambiatu genion podcastetikan rekordsea eta palante horrekin. Eta ze podcast mota zen duten buruan? Ez, ideia zen, sin más, bino, bai, lagunekin kuadrian iteko eta hola. Mitik perladas. Oia. Bai. Oda, hori hartzungo tonuan, ez? Eta... Bai, ideia zen berez, simaz, gure gauzei buruz tala aitzeitia. Bino, gero inaute gatazun, santzun, bueno, pues Ziliton izenean igoko lehenengo abestia, eta tazunean lehenengo abestian ja taldiak beste itxurat hartu zuen, etzun hartu podcastaz, azkenean etzun izan hasieraikan ez podcastak inoiz orduan. Egira. Eta 7 gobernatzean olakoa da, Txoso? Bueno. Motziztuko bronka batzuk. Esaten ari ez, ikusten dut, bera dela nola baitere hartzai, ez? Talde txiki honetan. Ez. Lehen bai, oan ja azidia nire umetxuak. Baina, bueno, 7kotean moldatzen zarete. Bai, asarratzen gam. Bai. Batzutan, asimaz, itzeite gutala. Eta ez, orokorrean ikuste komunikazio onak, agola ondo komunikatzen dugu elkar, eta nola sentitzen gan, eta... Ba, eske, dakagun bentaja ere bai, gu kuadriakoak gala. Orduan, harremana beti danik izan dugu. Zehoz maitagea. Bueno, baina esan edot, onerako eta txarrerako zarete kuadrilla ere, ez? Eta zaudeten adinean. Esan edot, oraindik ere, bigarren batxilergoko adin tarte horretan zabiltzate. Esan edot, ez da erreza, gaur hona etortzea bere ere, normalen ez da oso erraza izaten. Ez. Nahi adibidez, irakasleak ja, zate egitenean junin berutela esaten dute, bueno, esan igual ez, nio muturraro, o bueno, ja asko hainaz, asko hainaz faltatzen. Muturra. Muturra sin más, nio. Azkenean, batxikin ardura bastanteak agu eta ordu asko kentzizkigu batxik, eta bai musika edo sortze honek bai. Orduan pixkat konpaginatzea zaila izaten da, eta batzutan inberda balantzalde batea, eta bestietan beste aldea, igual notak bera inez, o abesti bat. Eta gero, asko bizitzak haue bai honetaz aparte, eta batzutan, pues, sakrifizio pixkat. Bai, ze pixka bat, bueno, konparatuak eginez, baina futbolariak izan bazinaten, ziurrenek arazo gutxiago izango zenuten gauza horiekin, ez da esan nahi dut. Arraroagoa da esate eskolatik, badauka txapelketa bat futbolekoa hori, bueno, disko bat atera behar dut, Bai. Beti ere artearen zera hori, beti muga gehiago izan da, ez da, nabaritu duzu hori ere, esan nahi dut eskolatik, disko bat. Bai. Besterik gabe, ez? Nei torri zian filokoa eta santzian. Dakazuten bumoi, ja, gelditzen den, eta behitu nio nola eta zinon, ez den gelditzen. Bai, eta familian de bai.
sateizute zentratzeko ikasketetan hori inbertzula eta... Bai. Eske, oia, azkenean zaila neurtzia zenbat den hobi bezala, oia zehotze gehiago, pero, bueno, ia bakoitzak neurtzeu. Eta hori exigentzia hori esan duzena, sakrifizio egin behar dela gauza askotan, zuek, aixialdiaren zatik gehiena ulertzen dut, honi eskaintzen diozuela, edo bazabiltzate beste kontuetan ere? Bueno, ez behiratu nahi. Ez, pero ni kirolarian aparte, goi mailako kirolaria orduan, pues, bizitza fastidiatzeit pixkat denak. Zertan zabiltzazu? Surfego gituen. Begira, zuena. Hoi da, orduan pixkat alden bezala iristena deneta, pero nik uste bai denen maizialdi denbora hoi gu bihurtu gala, eta lagunak aldugunean, pero gehien bat... Azkenean, elkarrekin lanian gaudenean esateko bezala, lan egiteko azkenean ez. Bino, elkarrekin gaudenean bai ondo, pastu guztia lagunaka, elkarren lagunaka. Bino, gero igual kuadrilako bestien ganare bai juten, gure aizialdi hortan ez, ezakit tabernara, arola, pixkate hotea. Hori ere egin behar da. Adin horretan zaudete, ez? Bueno, Zilibito bera, izena. Nori bururatzen zaio, zeinunetan esaten duzuen, hau izen egokia da. Nola sortzen da ze? Karo, Zilibitok adiera asko hartu ditzak, ez zuek Zilibito gorri batzuk, txistua, ez? Aukeratu duzu irudi bezala, baina nondik etortzen da ideia hori? Nik uste dut perla bat izan zen, izen bat ola originala, Zilibito, palante, eta grazia entzigun momentuan ez genuen pentsatu egia esan beste esan nahik izango zula, eta gero jartzen za pentsatzen, eta 0 konturatzen za, berez baiet. Eta gero, bai, bino, bueno. Egia hasieran adibidez txokatu itentzian pixkat izenak ez, mio gero esentzia eta iruditzen hori pertsonalitate puntu bat hartula, izena eta, azkenean izen bat, zenbat gehiago entzunez, geho eta gehiago gustatzen zaizu. Ta galdetu igut, ere bai Zilibito Records, La Polla Recordsen gatik den nio, Begira, ni horretan enitzen erori. Eak azer ikusirik, Begira, eta zergatik gorriak? Kolore politxa, gorria da. Horrela tokatu zelako? Bai, eta deigarria koloreare bai azkenean ez gorria, orduan, bai, uzakit kolore hartu dugu. Basikamente. Bueno, entzun dugu, batxata bat entzun dugu. Karo, hau ja 2023an atera zenuten, sorreretan, hasieratan, ze estilotara nahi zenuten bideratu? Musika edo estilo finkorik gabe hasi zineten hasieratik? Bueno, nik uste gure ezaugarritako bat hori dela, ez? Azkenin ez dakagula genero fijo bat, eta orduan, pues, pixkat guri gustatzen zaiguna eta iten, haitzen eta hoi guainateko dugun albumian de kusko da. Bai, igual kanpotik hartzen txugun, ez kopiatu, mino, kanpotik entzuten, etxugu kopiatzen temak, mino, kanpotik entzuten dugun musika estiloa, guri gustatzen zegoen azkenean sortzen dugu. Eta sortzerakoan, esan dut, batek ideia bat sortzen du edo nola ibiltzen zarete gaur ikusten du dalako txuso etorri dela, oinarriakin eta hori guztia, baina sortu, denok ere aritzen zarete konposak eta lanetan, ideiak sortzen, nola egiten duzu? Bueno, azkenean esagonuke denak gara prozesu guztien parte, esan ahet, nik bai hartze dut, nik kritikatzeizkien letrak igual batzutan, o nola kantatzen eta behaiek nahi nire ekoizpenak tala, pero nik usteke adibidez albumian dozten tema guztiak, oain gozu epian doztenak, badakoitza batena izango dela kasi, batek ideia auki, o bestiak zan, okurritu ditu lako tema bat itia, tal, no seketa, pues denen artian, azkenean, kolaz batin, eta denei gustatzen zaigun zerbait itegu. Azkenean sortze prozesuan, txuso eta toutzan eror begozok sortzen dute oinarria, igual, guk zanda ze estilo gustatzen zaigun, obeiek lehena guzti jain dutelako, eta horren gainetik sortzen dugun melodia eta letra, eta elkarren artean moldatzen tema osatzeko. Bueno, lan pixkat egiten da hor. Bai, lan egiten da, bi ekoizlen partez, eta beste abeslarien partez. Bai, egia esan lan egitute, lan asko egitute. Eta elkargunea zein duzu, Hau da, non elkartzen zareten, non egiten duzu lan? Bueno, orain egia esan udaletxeak entzun digula eta zokito bat mandigula. Jartzunen.
toki bat. Pero lehen orain arte, bastante berria da, orain arte etxetan, edo nire etxea, baien etxea, altzen bezala, altzen bezala. Begira. Baiz, hori hartzunen, zuek bezala badaude beste kolektibo txikiak ere, txiki handiak esango, baina badaude. Elkarren artean ere harremana izango duzuela ulertzen dut, ezta? Edo nahiko islatan ibiltzen zarete adinen kontuagatik eta. A ber, adinak eragitegu, nik uste dut, ezagutu elkar denak itegu. Gero ja bakoitzak bere gauzak iteintxu eta bakoitzak bere rolloa bino. Ezagutu denak. Bai, hartzunen bastante talde, hori esan. Ta, bai, gero igual, badaude, adibidez astelen goizak da talde batola zartxoagoak dira hauek, beti laguntzeko eta egun dira, eta hemengo de aurren doinuak justo gaurko abestia, behaietako bikin ateako dugu. Oida, behaiek, gero esplikatuko dugu bestia. Hemen ideia, nik ekarri ideia ina, más o menos, eta behaiek, claro, ni pakete bana, instrumentua jotzen, dena virtual, kite dut ordena gaiotik, eta orduan, behaien laguna bat julen dela, ostrion soinuan makina da, basikamente, eta estiak ostrion gitarrista da, Xabi, eta egia esan horrela getu datema, eta oso arro. Grazia egin dezartxegoa dira, nik haiek ero oso gaztik usten ditut. Bai, hogeita ezagitzen bat eukiko jutuzten, Bai. Geixo. Ez da, gehiago, beste, esan edot, musika elektronikoan ere badaudela beste hainbat gauza, eta horregatik esaten nuen ez, bidea irekitzen nola baitere batzuk hasi ziren, zuek olatu horri segitu diozu, hau da, zuentzako erreferente izan ziren? Azkenean, bertako taldiak neurri baten igual bai izan dira referente bai igual sortzeko, gehiago hartu dugu kanpoko, erreferente gehiago kitxugu Euskal Herritik kanpo, Euskal Herrian bertan, baina bai Euskal Herrian bai, ezagit, bengo Merina Gris, talde asko da azkenean erreferente gisa erabilitugunak, gehiago gure soinu propioa bilatzen saiatu gata, nik uste bastante reflejatzela. Ni beti esadeut gehoi, entzutegu musika itegu, entre comillas, pero nik uste bastante soinu propio dakagula. Entzutetzun tema edozein tema berdin du generuak, bakizu zilibito dela gauza batzuengatik, eta nik uste eta epe berrian ustez markatu. Horrek representatzei gula. Astapenak ateratzen duten lehen da biziko lana, 2023an ateratzen duten, ekainean okerrazpaldiman naiz, eta horren atzetik ere urtea bukatzerako maketaleak eta irabazi zen duten. Haze urtea. Bai. Intensoa. Orain atzera begira jarretan, ora ikusten duzu 2023a. Netzako 2023 ez da bukatu hain dikan, netzako, pero izan da, paketaleak edari hazi, baina albumakekin jarri lanian, motibatu da, eta ez galitu. Nik uste ez gara konsiente zertaz, aiga fluitzen azkenean, eta ez dugu den pentsatzeko ez dara, tximaz, aurrea. Egun ura nola gogoratzen duzu, da? Gaina justo gure urteetetzen izan zen. Egia. Jordi eta nire urteetetzen. Egon zen nik uste faktore asko egon zen gaizki ateatzeko, porque nire bai kanpotik saiatu gabe, porque ni kanpoan neon, txapelketa batian, torrintzen justo egazkinagun hortan. Gu busez iritsi. Oida, behaiek busez, dena altzen gaizki datera, eta, bueno. Azkenean dena, man genuen holtza gainean, eta bagenek egun zein bergenun, eta bai, ondo juntzen egia esan. Esan zeruta saria inbertituko zen dutela, inbertsiorik egon da? Inbertsio bat eta zorrak saten dena. Bai, azkenean, bai emateo ez, pero azkenean, geroz eta gora jun nahi bazu, gehiago sakrifikatu bertzu denetaz. Bai. Tarron, orduak, dirua, dena, basikamente. Bai, dena. Oraindik ere, sariaren parte da BBK Life-en jotzearena? Bueno, hoi nik hartuko teskua, porque kontua da, bigarren batxillergoa gaztiak, eta ez doitze gina, pero ordo gauza. Hauza ikasbidea kagula, eta zati handi bat ordain duak agordu nahi gaitzeiten, pixkat bagabigakin, nola lotu hoi, mino asmoa bintzat ikasbidea irajutia ordain duak agolako zati bat, Azkenean kanpotik ikusita esaten zu, nola galduko zu olako zerrain, eske guain txasiga, esken zeizkiogu kriston orduta enboa pila proiektu honei, eta azkenean bestela iritsiko ga puntua eta non erringo eta ere bai. Pues eukiko txuga, aukera gehiago igual, sabizimaz ez dugu deskargatu ez dara, hor gaude pixkat. Gustatzen dut erantzuna, esan edot zuen bizitzen pertsonaleko mugarri garrantzitsu bat da,
ikasbideia. Bai, eta lagunak ez ja, horregatik. Eliak, Joder, etorko bebekan Osea, eta... nik indut ikasbidaia eta nahi baina da bat iruditzen. Osea, induten bidai oso polit bat da kolegekin. Eta orduan, pues... Bai, ulertzen dut, erabat ulertzen dut, eta burua horre edukitzea ere, horre edukitzeak asko esaten duzu etaz, Ze asko sakrifikatu gu nik uste, osea, asko de, jo que se, gauak ategabe o lo que sea, ordu asko lokalian epia iten, eta pues azkenean pixkat bertzu zure rekompensa pixkat, ez? Bai, ze, bueno, hori kontzertu bat esan duguna da, kontzertu batzuk eman dituzue, okerazpa naiz lezoko izan zen gogoangarrietako bat. Lezo jende desente pilatu mentzitzen zuen, ez da? Errenterian igual. Errenterian zen? Lezon ez genuen jo, Lezon joko dugu. Joko duzuen. Hoi da, gaztetopa Hau da, errenterian lehenago izan zineten. Hoi da. Errenteriko izango zen, herritarrak erruzu joan ziren ura. Igual kilometroetan. Bai, igual kilometrotan izan daiteke. Niri hori iritsi zaidalako, Zara dut. Bai, izango da, errenterian o jartzunen bestera. Jo genuen bat. Begira. Mino, bai, nik uste errenterian kilometrotan jo genuen. Eta zer moduzko esperientziak izan dituzu kontzertu? Denetikan, Bai, denetikan. denetikan. Denetikan dakatzu. Bai, eta prozesu bat izan dara, bai, ikasketa prozesu bat izan da kontzertutako hasieran bastante gaizki hasi ginen do, bueno, osea, pixkat ez jakintasunetiko ja. Hoi da. Eta gero ja, hau betzekoak hau ez dakit zertola, eta guain. Hoi da, egia da, beti konklusioak ateatzeitu kontzertu bakoitzetik, eta saiatzen ga, pues, denen aldetikan urrengoako ez gertatzia, porque beti dozte azkenian espektakulan eta artian eta soinua mundua variable asko dozte, alda edozein gauza gertatu, eta preparatu enbortzu edozein gauza gertatzeko. Noski baiatz. Letrak denok idazten dituzue? Bai, osea, guk sortze prozesu hortan bakoitzak bai melodia aldetikan eta bai letra aldetikan beria sortzen du. Osea, oinarria, osea, ematen digute oinarri bat, bueno, Anderrek eta, bueno, Txusok eta Tautzekina, eta gaur ja bakoitzak beria iteu eta taldeko bestekin hitz egiten, pues, pixkat osatzeko kanta hoi eta bakoitzak zezati eta hola. Zer baten bat bertso eskolati pasatako omen da. Bai, Pues ez dakit, nondik atean informazio egia zetik. Bai, nik bertso iten uleno. Zuzara hortaz. Bai. Hemen erredakzioa handia da. Eta... bai, makitze, bai. Eta horregatik galdetzen nuen, bat bertso eskolatik ere pasatako abazelako. Bai, azkenean, nahi behintzat, hauek morrimakin egia zen ez ja bate, osea, erki moldatzea, osea, ez ja bate, ez dute bate problemek eukitzen. Ja. Oixa nahi Bino, nahi behintzat lagun dit, bertso inizanak gero sortzeko. Bai, garrantzitsua da. Bueno, gaur, Deabruaren doinuak epea orkestera hasiko zarete, 5 izango dira, lehendabizikoak gaur entzungo dugu zuzenean hemen, ezta? Bai, hoi da. Prestatzen hasteko keinua zen hori. Esan duzu, astelengo izekekoak tartean ibili direla, ez da txuso? Hoi da, bai, behaiek, osea, justo, abesti hau, behaiek egin du, gehien bat, osea, nik eraman oinarria, behaiek buelta pila dandizkio, eta esan ostion lan hartu dute, eta gu oso eskertu da behaiekin lanagatik. Deabroen doinuak epearen izena, eta gaurko lehendabiziko kanta, izen bera darama. Hoi da, epeko singela nik zango nuke, eta zea honen irudia. Así que, hoxen. Pres baldema gaude, emango diogu egurra, esan da bezala, Zilibito Rekordsen Deabroen doinuak duzu hau, zuzenean, hemen, primizian, naiz irratian. Atzontako altzaztuta, zerura sarteko bizta galduta, Zuraztian nago nire mamuen zai, ez dut kanpora atera nahi, Deabruen doinua, ziruti azteko une bat, errima galdua, zigarra rautzen otua, natu ezinian pasatzen dute una, lo hartu ezinian gauetako iuna, marea konstantia, musika txekatua, zure irudia buruan, dabiltzarri urruma, mamuen soinua, zinutzi
eskerta esnatu biharko. Eta mama, ez esan, betiko historia. Gaurkoan ez nagota, zuri itxoitekotan. Deabruen doinua, zinutzi hasteko une bat. Errima galdua, zigarro errautzen onduan. Zubi gabe otan gaur pino barru batzutan, gaguen soinu pinek usten naute burrukan. Gero soinua zane abruan larrutan, hain gero eta dutzi parekarrek ilarrutan. Deabruen doinua, zinutzi hasteko une bat. Errima galdua, zigarro errautzen onduan. Deabruen doinua, zinutzi hasteko une bat. Errima galdua, zigarro errautzen onduan. Jo, mejota izuela, nik ez tekit nola dan posible, hain garbi egitea aldaketa hori, esan nahi dut. Zuek zuen burua esaten duzue autotunearekin entzuten duzuela, baina autotunearekin abesti hori ez da erreza. Ez, azkenean bia hotxetat aleitea zain. Mikrofonoa, bai? Hori da, beste Bai, mikrofonoa zen. azkenean, nik uste igual iristea momentu bat, que en bede ongi abestea ikastia, igual autotunia manejatzen Bai, ikasi azkenean bertzela. gure buraz entzuten kanpotik, entzuten dugu autotuneakin orduan. Ja. Hoi da guretzako gure momentuko hotxa eta horrekin saiatzen gara soinua alikta horrena lortzen. Autotuneko natiboak zareten. Oida, esan daiteke. eske Bai. instrumentu bat da, osea, azkenian ez da berdina autotune gabe, autotuneakin abestia, autotuneakin askoz beste efekto mota batzuk altu zuen. Eta jakin inbertzera, Bai, nik nik uste... uste- bigarna hotxa egiten... Bai, nik uste alde hortatikan jende asko gutxi etxi iteula autotunea, osea... Osea, a ber, laguntza oso handi ban da, binon, erabiltzen ere jakin inbertzu, osea... Segun zen horri, nik uste dut kontzepto super diferentia, era autotuniakin kantatzea edo kantatzea, osea, nik... Bueno, osea, ezin da konparatu, adibidez, zuk etzu konparatzen kotxean jutea o bizikletan jutea o etzu, ez, osea, diferentia, ez dakit. Bai, eta kantatzeko modua eta dena, osea, adibidez, enotan erama justo koroan abesten du, eta autotunia probatu izan dugu berekin, eta... Ez da, oia. Hoi da. Egira. Bueno, de aurreren doinuak, epeaz izango da iluna. Bai. Bai, Bueno, pixka, Bai, ilunago. bai, pixkatu Bai. bilatu. Hau da, tema nagusia, aipatu erra berriz nik uste Xabi Belantzaran eta Julen Etxebesten kolaborazioak egin dugula. Eta gazte topagunean Xabin gitarra eta Ekaitz Guridin bajoakin joko dugula zuzenean. Ados. Orduan, Spoiler, aipamen berezia bai ebiei, bai iruai. Ze, bueno, proiektu honetan... Garrantzi handia izan dute. Egira. EPA esan dugu, 5 kantuz etorriko dena, gaur lehen biziko entzun dugu, 8 plataforma digitaletan aterako da. Oida. Egunez egun, abesti bat plataforma digitaletara igoko duzue, gero edizio fisikorik izango du? Txan, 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 Tan. txan, txan, txan. Zate guzen den asmoa? Eh, Nik uste aldera esan. Bai. Venga, bota. Nik uste Bota bertxua. Dale. Bagabigakoak esan digoa, Baimenak hau. Asmoa da, oain epe hau, boste abestiko epe hau, etako gaztrenetiko estila esan bezala 8etan. Eta asmoa da beste 7 edo luzapen bat sortzia azaroa aldeako. Ados. Eta bai ja disko guztia fisikoan ateatzia. Ados. Eta hoxe, azkenean oaindikan askoak agoiteko, lan askoak Bai, agoiteko. bai, Mina lan ideia asko. bintzat oinarria hor du. Bitartean aurkezpen biraren bat ere izango da esan duzu, lezon kontzerturen bat badela, pentsatzen dut kontzertuak izango dituzuela hemendik eta hilabete hauetan, ez? Kontzertuak izango direla Bai. zuentzako bizileku, nola ere. Bai, kontzertak eta azkenian sortze prozesua, ez zela inoiz getzen sortzeaz. Egoz, ezenak garrapat dizu gauzak eta... Osea, pentsatu ja, hasi behar dugula. Bai, ja, jarri berga berriro, hola, ez, hain azken hilatetan egon gehan bezain hor sartuak zuluan, pero bai, lanian jarraitu behar dugu konstantzia bat dela eta alik eta tema berenak ateatzeko. Datorren kontzertuan on duzu.
Urrengoa San uste Pedroan dut, bai, uste. San Pedrokoa lotua do, korrikan da, Bai. ez dakit udalian do, ez dakit, no, joko egun. Ja, Ez dakit du hainik egia esan, eta gero bai gazte topagunean. Mira, Hoi da. gazte topagunerako sarrerak ere hortxe. Bai, Eskuratzeko bai, moduan, hartu. lezon izango da. Bueno, bai, zue, hitz hartu dizuet, azaroan epea etortzen denan osorik berrez hemen nahi zaituztet. Vale. Noski. Hitz noski. hartu Hori, dizuet. Orduan, espero dut, akaso, gehienak unibertsitario edo goi mailan, edo... Bueno, bueno. Hau da, inorre... Asko espero zuden Edo- mosakoz, edo batxi bi Igual paso, batxi espero batxi. zuen. Buah. Bueno, gozatu ez zuela bideaz, eta egunez egon, Eskerrik asko. kantuak ateratzen doazen enean entzuten joango gara hemen ere, Mila esker. eta mila esker gaur hona etortzegatik. Zuei, Zuri, hombre. Ondo izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Jo. Jo. Berriro ikusi garen bora askan buruan ta kontutu nazeitu nolaikoik ez da munduan ena musikalari